Oso ondo Lile esan, zer da etxea. Eta etxean zer dugu? Guazen ikustera begira, zer daukagu alolo? Non egiten dugu alolo? Logelan. Hemen, hori zer da bainugela? Bainugelan zer egiten dugu? Zer da hau? Sukaldea. Eta sukaldean zer egiten dugu? Bazkaldu. Zer da hau? Egongela. Eta egongelan zer egiten dugu? Lo? Bueno, batzutan bai. Non dago logela? Bai, logela oso ondo. Sukaldea. Non dago sukaldea jarrika? Oso. Non jartzen dugu zehazka? Zehazka non jarriko duzu? Bainugelan! Bainugelan jarriko dugu zehazka! Telebista normalean ikusten dugu non? Hortzak non garbitzen ditugu? Non? Etxean bai, baina etxe barruan non? Bainugelan, sukalde, bai, oso ondo. Hori zer da? Bainugela. Ale, primera, chicos, oso ondo asmatu duzue, oso ondo. Barruan sartu. Borobilan, barruan sartu. Non dago Bob Esponja? Barruan dago. Eta orain non dago Bob Esponja? Kanpoan. Kuku! Eta orain non dago Marta? Barruan dago. Sartu barruan, chicos. Barruan eta kanpoan. Barruan eta kanpoan. Etorri, Ariana.